Hotza eskualdera heldu da, baina jaiek protagonista izaten jarraitzen dute. Zorionekoak gu! Adi, agenda bideoari. Asteburu osoan zehar, bi jai ditugu. Alde batetik Soioko jaietan aurrentzako unearekin, kontzertuekin eta kriston giroarekin, eta bestetik Lezamako jaiak ditugu. Beste ekintza batzuen artean, mutxapelketa, gastronomia eta musika. Larun batean, Amurrion autodefentsa feminista neska gazteentzat. Laudion, beldurrik gabe marraztu ikastaroa Raiza alabarekin, eta Hasi Araba arratsaldea, dantzaldia, antzerkia eta zinemarekin. Orozkon bi plan eder, bertso bazkaria eta topaketa literarioa. Igandean, Urduñako mendi lasterketa, Laudioko Ibar krosa. Amurrion Araba euskaraz aurkezpen jaia, musika, jolasak eta amaiketakoarekin. Aiaran familientzako plana Arkos de Kejanan. Eta filma asko ikusgai izango ditugu, Romeria, Los Domingos, Guazen estreinaldia eta gehiago. Gogoratu, gure webgunean agenda datu gehiago dituzuela. Argi eta garbi, asteburu honetan hotzari aurre egingo diogu kirolean, erromerietan, zineman. Eta zuk?